Bueno, kaixo, egunon, hasiko gea, susto hartu ez dut ezta? Vale. Denak esnatu dira. Bueno, egunon, esaten dudan bezala, ni Iñaki Saiar naiz, Gipuzkoako Industria Ingeniarien elkargotik nator, eta nahi dut pixka bat aurkeztu jardunaldi hau. Jardunaldiaren helburua da ikustea, emakumeek, zientzian badutela zerikusi asko gainera, eta gainera oso beharrezkoak, oso garrantzitsuak direla, eta hori ikusteko ekarri ditugu lau neska ingeniari eta beraien esperientziak eta bar kontatuko dizkigute. Gu ingeniarien elkargoan digitalizazioaren inguruan saio asko egiten ditugu, eta baita digitalizazio arlo horretan eta ingeniaritza arlo horretan emakumeen garrantzia oso gainean jarri nahi dugu zuek ikus dezazuten. Jardunaldia antolatu dugu ingeniarien elkargoak, Lemniskatak, orain Jose Luis pasatuko diot mikrofonoa, Aspegik ere antolatu du, emakume enpresarien elkargoak, Amaia daukagu hemen, eta Lortek ere izan da partaide honetan. Orduan, Jose Luisi pasatuko diot hitza, eta bera komentatuko dizue zer da beraiek egite dutena. Egunon, ez dautzen nauzue, txapa bakarrik sarreran emango dizu gaurkon. Orduan, eskarrik asko bertan izateatik, Samenitu ikastola, Lazkaoko Samenitu ikastola, eta garbi adirezen nahi dizuet gauza bat. Gizonezkoak asko ikusten ditut, gizonezkoak badaukagu zer esana ere histori guzti honetan, eta importantea da jarduera eta jardunaldi guzti hauetan zeuek ere parte hartzea, konturatu zertan ari geran. Bertan gaur itzingo dizue, ingenieria dira bertan ditugunak, euren buruak aurkeztuko dizkigute, eta ean esperientziak ezagutu ahal izango dituzue. Eta neskantzat importantea balin bada emakume zientzian, gizonezkontzateren ikuste dut importantea dela zientzian ere parte hartzea. Eta besterik gabe, zuri pasatuko dizut hitza. Egunon, esan duten bezala ni Amaia naiz, eta hemen nago Aspegi hor ezkerrekaldean jartzen duen logo horren barruan dagoen pertsona bat errepresentatuz. Aspegi sortu zen orain dela 25 urte, beharrezko ikusi zalako emakumeak ere beraien ahotsa ukitzea, eta emakume profesionalak, emakume ekintzaileak, eta zuzendaritzan gauden eta zeuden momentu hartan zeuden emakumeak. 25 urte eta gero, gauza asko egin dira, baina gauza asko gehiago egin behar dira. Eta hemen sartuta gaude, gure mundu laboralean beste gauz batzuk egiten ditugun emakumeak. Adibidez ni, Gipuzkoako Parke Teknologikoaren zuzendaria naiz. Eta Aspegin, nire denbora libre pasatzen dut. Pentsatuko duzute ez daukagula asko, baino denon artean, eta esan duten bezala, Joselek esan duten bezala, bai emakumeak eta bai gizonezkoak. Pentsatzen dugu garrantzitsua dela, denok laguntzea, zientzian, aukera gehiago eukitzea. Baina, gu aigea zuei esaten, eske hau oso garrantzitsua da, eske hau bai, eta, zuek, ze pentsatzen dezute, ze iruditzen zaizue, zeinek esango luken, honea zergatik etorri zeaten. Ze iruditzen zaizuen, horrelako ekitaldi bat eitea, zuei zer ematen dizue, dago norbait erantzungo ditenik. Bai? Hori da garrantzitsuena. Eta mutilen gandik ze behar dugu? Bai zuek zientzian sartzea, baina ere bai behar dugu zuek neskei animatzea. Zeren askotan, gu ere, batzutan lotxatu iten geha. Eta, eske nik ez dakit nahiko ona izango naizen. Eta zuek horrez daukazuten jingu bildurrek. Ni oberena naiz. Eta orduan, hori, garrantzi hori, eta daukazuten indar hori neskei ere eman inbar diezue. Bai? Orduan, zuen beharra ere badaukagu emakumeak. Beste norbaitek iritzia badauka? Bai? Ikuste bezan edala, bide bat, gara baten zaretzen estereotipo horiek, fiskal, aurreko osantzaren batiko, eta zenen berritatzen dut, egiteko. Hori da, oso ondo. Mutileren bat dauka iritsirik hemen? Benga, mutilok, ni klasetan eta itxendetenen mutiltetan aske txikekin, mutil guztiak beti altxatzen dute eskua eta neskak behinez, baina hemen ze, neskak bai eta mutilak ez?
Iritsiren bat eukiko duzute, bat dago norbait. Ez? Bueno, mila esker biok esateagatik zuen iritzia oso garrantzitsua da zuek ere ulertzea eta ikustea hau baliogarria dela. Eta orain ja sarrera gehiago gabe, Laida San Sebastiani emango diotitza, Laida izango da moderatzailea eta beak aurkeztuko ditu parte hartzeko dauden neskak. Bueno, egunon. 2024 urtean gaude, bai? Badirudi mundua beti izan dela gaur egun den aurreratua, baina nik zuen adina neukanean, nire kimikaseko irakasleak erre egiten zuen guri klase ematen zigun bitartean kimikako laborategi barruan. Bai? Ospitalera juten ginenean erre egiten genuen, logelan. Bai? Nire amak ezin zuen dirua atera banketxetik, nire ama bizirik dagoen pertsona bada, ez naiz ari aintzinako gauza bati buruz hitz egiten. Nire amonak ama bakarra izan zen, ume aukizun, baino aitak etzun ardura hartu, eta olako egun batean apaizak atea jo zuen nire amonaren baserrian, sartu egin zen, logela guztia hankaz gora jarri zuen, nire amaren aitaren gauza guztiak kendu zizkion, argazkiak, eskutitzak eta bar, eta esan zuen berak etzuela inoiz baimenduko horrelako erlazio bat gizartean egotea. Eta nire amonak ahoa itxi zuen eta aurrera egin zuen nire amarekin bakarrik. Nire amona bizirik dago, ez naiz ari hitz egiten prehistoriari buruz, aurre historiari buruz ez naiz ari hitz egiten. Gauzak aldatzeko denbora behar da. 100 urte pasa dira hortatik eta pertsonaiek bizirik daude. Hemen gaude Aurea, gaude Saioa eta gaude Maider. Oñati, Hondarribi, Hernani, Laidare Hernanitik, bai? 20 urteko gaztetxoak, 40 inguruko gaztetxoak, eta 50 ja gertu gauden gaztetxoak ere bai. Amankomunean emakumeak eta amankomunean ingenieriak ere bai. Baina hori ez da beti horrela izan. Besteak bestenik odontologa izan nahi nuen. Haurea okarrez banago, farmazia buruan zeneukan, astronauta ere bai, baina farmazia. Saioa, la pobre, no sabia por donde le daba el aire. Enpresagintza agian, ingelesa ere. Ingelesa, bidaiatzea, seguraski gustatzen zitzaizun. Eta Maider? Danetik. Danetik. Veterinaria, bai. Orduan, izatez, 18 urte ditugunean, beti unibertsitate aurreko urtean, inskribatu egin bargea, ez? Gure karrera zein izango den aukeratuz. Ni ez nintzen ingenieritzan apuntatu. Nik odontologian, farmazia, medikuntza eta erizaintza. Baina nire amak apuntatu egin nindun ingenieritzan. Hija, tan alta, tan lista, tan guapa, los ojos azules y todas esas cosas que dicen las madres, probatu zazu. Bueno, probatuko dut. Eta probatu nun eta gustoko izan nuen. Aurearen kasuan, berak kontatuko du bere ibilbidea nola izan den, eta Saioa eta Maiderren kasuan. Orduan, gauzak ez dira nola hasten diren, baizik eta nola bukatzen duten, eta ikusiko dugu, naiz eta ingenieriak izan eta hori amankomunean eukiguk, gure bideak zeharo desberdinak izan direla. Baina ez bakarrik gure artean, nire bidea hasi nintzanetik honea, forma oso desberdinak hartu ditu. Aurearenak bereak kontatuko ditu, baita ere Saioak eta Maiderrek. Orduan, besterik gabe, nire lankideak aurkeztuko ditugu, edo zuek zuen burua aurkeztuko dezute egian. Aurea, aurrera? Nire izena Aure Inurritegi da, Oñatitik nator, eta Mondragon Unibertsitatean ikasi dut ingenieritza mekanikoa, gero masterrain nauen, Frantzian egon nintzen, bebai, baina, ez dakit, jake egondan Laida kontatzen, zergatik edo ez eukala oso argi ingenieritza ikasian nahi zauela, igual nik historia hori kontuko zuet, ze farmazian nahia apur bat nagusixagoan itzenian, DBH batxi jerguan, aukeratu bidanean zientifikoa, humanistikoa, ninitzen rama medikuntza, farmazia, biologia, hori asko guztia esaten. Baina txikina banitzenean, beti ikertzea, investigatzea, gauzak deskubritzea, orduan, amari eta jari esaten hotzan, baina gurot izan detektibe.
Eta, gurasoak zelak detektibe hori polizian, ez dakit pelikuletan ikusita, edo ez dakit zer dena zan, zeo zer investigatzeko ikasin biozu lehenengo. Orduan bai, hasi nintzen, zer ikasikot, eta biologiako asuntuak pila bat gustatu xaten, eta orduan, de hecho, nintzen ate irekitan farmaziakoak, medikuntzakoak, baina gero neukan hor beste aspektua, hori ingenieritza gauzak itxia zela aite arkitektua da, igual horren influentzia etxiak eta planuak eta beti etxian, igual ingenieritza biomediko aukera politia izan lekeze daukot biologiako aspektua eta ingenieritzako aspektua. Baina afanitzen nire urtean arrasatera, gertutasunetik edo, eta justo ez zegoen ingenieritza biomedikoa. Orduan, zein da holan irten bide asko daukan ingenieritza bat, ingenieritza mekanikoa. Eta horretik hasi nintzen ingenieritza mekanikoan, eta laidari pasoixakon moduan, guztamin xaten asko, eta bigarren urtean aldatzeko aukerian neukan, baina ja esan, hemen oso ondona jarraituko. Eta noiz baiten aldatzia nahi badot, master pila bat dauz, edo aukera asko dauz. Orduan ingenieritza mekanikoan jigin jarraitu neuen, eta, urrengo historiak kontauko dugu. Jungo gehalkarra esagutzen, baina Saioa Mujikak ere bere historiotxoa aukiko du. Nola pasatzen enpresa gintzatik ingenieritzara? Saioa Mujika naiz, Hondarribitik nator, eta hori, zuen adinakin ez nekien zer ikasi. Gustatzen zitzaizkidan, ingelesa, bidaiak gustatzen zitzaizkidalako, nori ez. Enpresa gintza, bai. Baina egia da, matematikak eta fisika oso ondo, asko gustatzen zitzaizkidan, eta notak onak ziren. Baina ez neukan argi. Bai neukan argi, ni 40 urte dauzkat, 12-13 urtekin nire izebak oparitu zidan ordenagailuak lantegian ja ez zuden arabiltzen. Zuentzat orain esatea ordenagailu bat oparitzea txorakerioa da, nik badakit dena daukazutela ordenagailu bat etxean. Baina lehenez oso arraroa zen ordenagailu bat edukitzea 12-13 urtekin. Orduan niri opari hori egin zidaten, bota batzutelako basurara. Eta ni hasi nintzen hor katxarreatzen. Orduan, aukeratzeko momentu eritsi zenean, beti neukan hor, zuri hau asko gustatzen zaizu. Baina araberean hori, enpresagintzare asko gustatzen zitzaidan. Orduan, agertu zen, de la noche a la mañana hasi de la nada, karrera berri bat, zela ingenieritza teknikoa en informática de gestión. Eta orduan esan nuen, ez da la mía. Enpresagintza, gestión, informática, ara joan nintzen. Argi dago ez, bidaiak, ingelesa, todo lo que te gustaba. Exacto. Ara joan nintzen, neukan ideiarik ze ikasi bar nuen, benetan. Ni joan nintzen, porque el título estaba bien, pero ez nekien ze ikasi bar nuen. Orduan, esan barra dukal, lehen urtea izan zela como un huracán. Lehen urtea izan zen matematika, fisika, elektronika, txipak, gustatzen zitzaidan, baina nik esaten nuen, eta netar egin behar duen lana ni gero, ez neukan argi. Jarraitu nuen ikasten, 3 urteak egin nituen, 20 urte ni abenduka naiz, 20 urtekin bukatu nuen, eta esan nuen, 20 urtekin ni lanera, orain lantegi batera, ez nago prest. Orduan ikasi nuen ingenieritza informatikoa, 4. eta 5. mailan sartu nintzen hemen Donostin, EH1. Eta orduan, hor ja zertxe bait gehiago gustatzen zitzaidan, bukatu nuen, eta esan nuen, eta orain zer, Saioa, ez daukat argi, hau egun nahi dudan nire den bizitzarako. Baina, sorta izan nuen praktikak egin dituela lantegi batean, eta informatika mundua enormea da, gigantea da. Eta lantegi horretan gauza bat zegoen, berria hasten ari zena, zirela datuak eta datuen analisia. Orain ditzen duguna big data eta gauzaiek. Eta hori izan duen, hau bai gustatzen zait. Eta hangeratu nintzen, praktikak egin dituen, hangeratu nintzen, gero master bat egin nuen, eta hortan datza nire 18 urteak daramatza lan egiten, lantegi desberdinetan, baina beti mundu horretan. Ondo. Jungo geha sakontzen hortan, baina ikusten dezuten ez, batzutan ez daki guztiar ikasi nahi dugun, ikasten hasten garenean ere bai zentzu gutxi ikusten diogu, ikasten bukatzen dugunean oraindik ez dugu oso argi ikusten honek zertarako balioko dit nire zoriontasuna bilatze hortan, ez? Baina azkenean badirudi denok poliki-poliki joan gehala bidetxoa aurkitzen.
Baina guazen ezagutzea gure lankidea Maider, Hernanitik. Oain arte UPV-en eta Teknunen ikasitako eta Mondragonen ikasitakoa ditugu, hemen ere Mondragonen ikasitako ingenieria bat, bai, Maider? Bai, bueno, ni batxillerren egonean, nekin oso ondo ze ikasi, ume gustatzen zitzaizkidan, orduan maixu, animalik bai gustatzen zizkidan, baina, bueno, azkenen beti izan dut, niri arazo bat zehonean nire horrean beti konpontzeko pentsamoldea. Eta orduan ingenieritza, hor zegoen. Baina egia da, saioa esan du, matematikan eta fisikan oso nazala, ni ez. Ni batxillerren matematika eta fisika suspenditu egiten nituen. Eta egia da, irakasle bat emakumea esan zidala, ingenieritza bat egina duzu, baina ezin dezu atera. Matematika eta fisika suspenditu egiten dituzu. Eta horrekin gehatu nintzen. Eta gero, batxillerren neola, atera zen ingenieritza bat berria, zala ekoteknologia. Orduan, da ingenieritza industrial bat, baina ingurumena kontu neukita. Eta orduan hasi izan dana de energias renovables, el todo verde, eta holako gauzak, eta ingurumena kontun eukitzen gehiago. Eta orduan ikusi nun, etorkizuna azkenean hortik zijola. Industria eta prozesuak pixkat ingurumenak kontutan eukita. Eta orduan esan, ez da mia, ingenieritza ekoteknologian. Eta, sartu nintzen, egia da ez dizuet gezurrek esango gaizki pasa non, azkenen burrukatu behar izan non, matematika eta fisika eta informatika eta gauza horiek ateratzeko, baina burrukatuta eta ikaskideekin lan egin da, eta behaiek ere bai gauzak azaltzen dola, atera egiten da. Eta gero master bat egin nun, 22 urtekin lan munduan, ni nekin zein. Orduan master bat egin nun ingenieritza industriarean, prozesuetan, eta azkenean, TFM praktikak egitera zoazenean enpresan, enpresa hortan doktoretza eskaini zidaten, ni doktoretza enun inoiz planteatu nire buruan. Eta azkenen esan nun, doktoretza azkenen da, 4 urtez, gainera doktoretza ez unibertsitatean baizik eta enpresan, da 4 urtez lan egitea, esperientzia jasotzea, arlo batean. Orduan horrela pentsatu nun. Eta, ontsi bertan doktoretza bukatzen ari naiz, eta Lortek ikerkuntza zentruan egiten du lan, eta hori, egun guzti esperientzia berri bat. Gure hasierak ingenieritzan nolakoak izan ziren, orduan kontatu dugu gainetik. Aztu aurretik ere esan behar dut, gaurko saioan ez degula hitz egingo bakarrik, gauzak banatuko ditugulare bai, eta saritxoak eta oparitxoak egongo direla. Hemen ez dut ikusten, baina hor buru belarri dago gure Javier. Gero, aipatuko dugun oparitxo bat diseinatzen guretzat, bai? Zuek esaten dezutena ere bai, hor jasota geldituko da. Binesk antzun ditugu orain hitz egiten. Mutikoak ere espero ditugu, eta mutikoak espero ditugu ere bai arrazoi batengatik. Ez bakarrik, gure Jose Luisek esan duen bezala, gaur egun emakume izatea, balorea eman nahi diogu, inorri balorea kendu gabe, eta hori oso garrantzitsua da. Eta munduko gizartearen erdia zaretelako, bai? Eta demokrazia batean egongo bagina, erdiak justu ezin du ezer lortu beste erdiak gabe, bai? Adostasun batetara iristea beharrezkoa da. Eta gainera garrantzitsua da zuen ekimena eta zuen akzio hartzea, eta orain mutilei hitz egiten ari natzaile, urte askotan zehar esan dugun bezala, boterea zuen esku egon delako. Eta botere azpian egoten diren gizakiek, ezin dugu sinistu ze puntura arte ohitutzen diren egoera hortan bizitzera, eta erabakiak bere kabuz ez hartzera. Mutikoren bat hemen baldin badaukat, Aitor? Non dago Aitor? Nun? Aitor? Aitor, begiratu? Ez, ez du irakaslea izango zea, no cuentas. Beraiekin jolastuko dut. A ber, Unai? Unai, zein da Unai? Unai. Bai? Kontatuko diguzu Unai, ze beste aldaketa handi esango zenuke pasatu dela gizartean emakume eta gizonen arteko erlazioan? Barkatu? Bat, ea bururatzen zaizun, handia edo txikia. Balio dit esatea, bira, nera aitak etzun plantxatzen eta orain plantxatzen du, edo, lehen esan dudan bezala, banketxean eramak ezin zuen diru atera aitaren baimenik gabe. Ze beste aldaketa egon da?
berdindu india poliki-poliki, zailtasun gutxi gabe, zailtasun askorekin emakumeentzat. Oraindik rol batzuk hor daude, eta naturak eman digu mirari bat emakumeoi, eta guk erditu dezakegu. Eta erditze horrek bizitza ekartzen du, baina zailtasun batzuk ekartzen ditu ere bai, eta bere garaian mendekotasun handia aitarengan. Historia hau kontatuko dizuedana erreala da. Eta 2013 urtean gertatu zitzaidan. Marisa izeneko emakume batekin hitz egiten ari nintzen, eta Marisa zeharo maitemindua zegoen bere alabaren aitaz. Bereiziak zeuden, baina Marisak aita maitemindua zegoen eta aita berreskuratzeko esfortzua egiten ari zen. Tanik aita ezagutzen nuen, eta barkatuko digazue, ez gizonezkoa zelako, baina pertsona hori niri iruditzen zitzaidan ez zula merezi. Bai? Ez dit deskribapen zehatz bat egingo, baina ez zun bat ere merezi emakume horren maitasuna. Eta nik galdetu nion Marisari. Marisa, baina zergatik duzu gustoko gizonezko hau? Gazteleraz esango dut, zebera gazteleraz esan zidan. Literalki esan zidan. Porque no me pega demasiado. 2013 urtean, beti botere azpian egondako pertsona batek nahikoa zuen norbaitek boterea xamurki aplikatzen baldin bazuen bere gain. Askotan, unai, emakumeok ez ditugu gauzak egiten, uste degulako ez gehala kapaza izango. Gaur egun rolak oraindik badaude, baina gizonezkoak ez zaudete gutxiago arlo batzuetan, arlo humanistikoetan adibidez, erizaintzan, edo dena delakoa, uste dezutelako etzeatela gai. Ez zaudete hor, beste gauza batzuk gustoko dituzuela. Baina emakumeak askotan uste dugu ez garela gai. Orduan, hori da horrelako ekintzen bidez konpondu nahi duguna, eta ikusi dugu modu asko dagoela guzti honi aurre egiteko. Aplikazio ugari dagoela. Orduan, aplikazioen artean, nola definituko zenuketen eskek zer dan ingenieritza? Ze gauza oso desberdinak egiten ditugu, baina definizio eman komun bat egon beharko du. Ingenieritza, eske niretzat ingenieritza da gure inguruan daukagun dana, osea, bizitza, mundua da ingenieritza. Mobilak eukiko duzue danok. Ontxe dronekin kotxean etorriko zineten, autobusa, telebista ikusten duzue, ordenadoria, eske azkenian gure inguruan inkluso arropak, ontxe arropekin fibra textilekin, hilendia arropak, osea, dana, gure inguruan dagoen dana da ingenieritza, orduan, arazo baten aurrian, irtenbide bat topatzia, niretzat ingenieritza da como culturía general que debería de saber todo el mundo para sobrevivir. Ez dakit, da... Izatez, Andrea non dago? Andrea, Leire, Ainoa, Maite, baten bat badago, Lore, Amaia, Enara, nola dakazu izena zuk, flekillo duna? Izaro, nondik dator ingeniero hitza? Aztertu pixkat, ingeniero. Ingenioa aplikatzen duenak. Pixkat gora, si nos subimos arriba un poquito, ingenio barruan genio bat daukagu. Arazoa konpontzea da ingenioa aplikatuz. Ze arazo nahi dezuna, tu dame un problema que yo te doy la solución. Hori da ingenieroaren rola. Horregatik hainbeste aplikazio. Ez dakit gehitu nahi dezuten galdera horri, saioa, Maider, edo bestela jarraituko dugu. Etorkizunean, aipatu dezute barkatu iraganean, zaila izan zala, zuetako askorentzat ingenieritza ikastea. Hore, azuk ez dezu hori aipatu zaila edo horrexa egin zitzaizun? Hombre, ingenieritzak bere esfortzua dakar, baina nik uste dut ikendozun danak alde baten eukiko du matematikak eta fizikak importantzia gehiago, eta beste baten biologiak azkenean kristantotxoak ikastia edo abokatu batek legiak ikasi dagoen moduan. Orduan, bai, esfortzua da, egunero lan inbida, baina guzta iten xaten. Orduan, guztoko ikendozun zer guztoko, zelan da? Guztoko dozun zer ikendozunien, goguakin ikendozu, eta ez dutzu inporta ordu gehiago dedikatzia edo denbora gehiago gotia zer iken. Orduan, guztoko neukanez, bai, esfortzua da, baina ez dut gauza txar bat moduan ikusten.
Nola ikusten dizute zuen bizitza igual aldatu izango litekela, ingenieritza ikasi baino, aurreko aukerak ikasi izan bazen dituzte, ze abantaila izan ditu uste dezute zuen bizitzan ingenieritzak? Niretzat dena, nire bizitza, nire bi semeak dira eta nire lana da. Eta nire lana asko gustatzen zait. Eta ingenieritza ikasteak erakutsi nau arazoak analizatzen eta oso praktikoa izaten. Eta hori nire egunerokoan asko laguntzen dit. Nik uste dut bizitzan ingenieruak garenak, gero profesionalki ere ingenieruak izan gaitezkela eta alderantziz, bai. Ez gea gauza bat lanean eta beste gauza bat etxean. Orduan, zein izango zenuke Maider direla ingenieritza ikastaren onurak? Nik esango nuke, azkenen askotan entzungo dezue ingeniero batek danetik ikasten duela eta ezertaz ez dakila. Azkenen gauza pila bat ikasi behar dira, baina pixka-pixkat bakarrik bakoitzetikan. Egia da, niretzako ingenieritza ez dela hainbeste zeozer konkretuki asko jakitea, baizik eta erramientak jasotzea, arazo baten aurrean nola konpondu pentsatzea. Azkenen ez da jakitea, badibidez matematikan integralak nola egiten diren. Azkenen da jakitea nun bilatu integral hori soluzionatzeko. Eta hor da, azkenen hori da lanean aplikatzen dezun zehoze, edo zure bizitzan ere bai. Bizitzan arazoak egiko dituzu, erronkak egiko dituzu, eta horiei aurre nola egin, erakusten dizu nik uste ingenieritzak. Oso interesgarria. Galdera bat, nork dauka argi gaur egun ingenieritza ikasi nahiko lukela? Aber, bai, altxa, ez izan lotxati, ikusi zaitut. Zein da zure izena? Markel, ingenieritza ikastea gustatuko litzaizuke? Bai, Markel bezala beste norbait dago salan? Neskaren bat, zuk ere bai, zein da zure izena? Mur, Pol. Polek ere ingenieritza motaren bat? Elektrikoa. Eta zuk, Markel, ez dakizu. Ingenieritza nere garaian, ingenieritza bat zan, ingenieritza industriala, eta gero azkeneko 2 urtetan espezializazio bat egiten zan. Antolakuntza, adibidez nik antolakuntza egin nuen, hemendikan mekanika, hemendikan informatika, esan dugu, eta hemendikan ekoteknologia. Gaur egun, M1 bakarrik 13 espezialidade baino gehiago ditugu. Eta UPV-en eta Teknunen ere bai beste hainbat. Ez dezute argi zertan eduki behar ingenieritza ikasi nahi dezutela, ez da ze ingenieritza mota. Baina ziur izan ingenieritzak nire ustetan behintzat, ematen dituela aukerak. Industrian egin dezakezutelan, turismoan eta ozioan egin dezakezutelan, kirolan egin dezakezutelan, zahartzaroan, nik karrera bukatu nunean, enpresa bat montatu nuen, eta denak. Eta zeratik ez dezu egin empresariales. Y digo, bueno, pues ez dakit, baina enpresa bat montatu dut. Eta enpresa hori zartzararen munduan izan zen, eta esan ziaten, zeratik ez dezu ikasten orduan trabajo sozial, edo gerontologia, edo horrelakorik, pues ez dakit, baina enpresa bat montatzen ari naiz, zartzararen munduan, ingenieritza ikasita. Eta ardunera amak esaten zian, ¿y cuándo vas a tener un trabajo de verdad? Porque bazirudien, enpresa bat montatzea, hor burrokan ibiltzea, pues etzela benetako lana. Kontua da nik ez nekila, ez neukan foko bat honea iritsi nahi dut, baina bidean juten nintzen aukerakin aurkitzen, eta aukera horietara hori bai igo egiten nintzen, eta bidea horrela egiten nuen, ez neukan helburu bat ez foko bat, bai? Orduan, ez larritu gaur egun, Markel eta Polek altxatu dut eskua momentuz, bai? Ez larritu, agian gero Pol, pues es bailarín de ballet clásico, eta Markel ez, pues, ingenero igual bai, auskalo, eta zuek esku altxatu ez dezuten askok, ingenieritza ikastere hongo zarete. Baina nik ez dut ezagutzen, ingenieritzak bezala, hainbeste aukerak ematen dituen beste ikasketa mota batek. Edozein arlotan, edozein herrialdetan, edozein lan egiten egon zaitezkelako. Bueno, beste ronda bat egingo dugu. Norbaitek nahi du zerbait ezan, bide batez? Bide, esku altxatu duzu. Zein da zure izena? Aitor, Amets, zer esan nahi zenuen? Bota altuan. Zer?
Barkatu, ez dizut entzuten Realidad virtual. parrezari dira. Nik uste dut, ez? Bai, argazki horta. Hor, bale. Ok, eskerrik asko partekatzeagatik. Bueno, nola ikusten dezuten neskak? Bueno, lasaituko gea pixka bat. Nola ikusten dezute etorkizuna ingenieritzaren eskutik? Lehen esan duten moduan, inguratzen gaituen isa dana, ingenieritzakin lotuta dago. Nik uste dut abantzatzeko munduan, ingenieritzak kriston parte hartze handia dauka. Bontxe, datuen analizian asuntuaz hobeto azalduko dozu zuk, baina datuen analiziakin, realidad virtual, robotak hartzen dabitzen importantzia. Robotak zuri zeo zertan laguntzeko norbaitek diseinu bidau. Ez dakit. Ingenieritzak nik uste dela parte hartzaile oso importante bat, eta herrialde moduan oso importantia dan zeo zer, eta bultzatu behar dana, eta ikasle asko eduki behar dagoena, gero gauzak egiten jarraiketako. Bai, desaioa. Ni berak esan duen bezala, ez? Eske, biztanleria gaur egun nire ustez, ingenieritzak lagundu egin behar du. Sozietate bat daukagu, nire ustez, laguntza behar duela gauza askoeretan. Eta horretarako gure bete beharra, ingeniari bezala, da bizitza horiek erraztea eta laguntzea. Datuetatik, ze datuak, badirudi gauza hotza dela, bai? Datuekin nola laguntzen dezu pertsonen bizitza? Bueno, adibidez, nire bezero bat da, nola kontatuko dizuet? Bueno, bi bezero kontatuko dizuet. Bat, ezin dut bere izena esan, baina futboleko ekipo bat da, Euskal Herrikoa. Donostikoa, Ibarrekoa. Hor usten dut. Lehenengo maila, bigarren maila. Lehenengo mailakoa, hor usten dut. Eta datuen analiziarekin egiten dutena da, bere kirolariak aztertu helburu batekin, ez lesionatzea. Orduan, erratxa da, ez? Helburu bakarra, ez lesionatzea. Zertan datza, ez lesionatzea. Sartzen dira jokoan pila bat datu. Bere odola analitikoa. Bere ze jan zuen atzo, ze entrenatu zuen, nola sentitzen den, lo hartu duen edo ez. Bere neurriak, noski, zenbat neurtzen duen, zenbat indarra daukan, testak, zenbat korrika egiten duen handikona. Hori dena, datu horiek guztiak, sartzen balitugu koktelera batean, aldigo eman, probabilidade bat da, ez da errealitatea, kirolari hori zenbat egunetan alduen lesionatu edo ez. Datu horrekin, entrenadoraren gara joaten dira, eta esaten dira, aizu, kontuz, mutiko hau edo neska hau, horrela jarretzen badu, lesionatu egingo da. Gero entrenadoreak egiten du nahi duena. Konbokatu, ez konbokatu, lasaitu. Hori da adibide bat. Eta beste adibide bat, da, beste bezero bat egiten duena da, arazoak dauzkaten familiek askotan laguntza behar dute, eta psikologoak, edukadore sozialak, beraien menpetan daude laguntzeko. Baina lan horiek dira oso subjetiboak. Unik galdetzen baldin badiot psikologa bateri nola hobetu du haur hori berarekin lanean zaudela daramazula 3 urte, esango dit, lehen ez zuen guraso ikasorik egiten, jotzen zuen, baina dena oso subjetiboa da. Hobetu du, jaten du, lo egiten du, lortu dutena da, gauza subjetibo horiek zenbakiekin baloratzea, zenbat hobetu duen, 1, 2, 3, 4, 5, eta horrekin aldituzte konklusio asko atera ze programak funtzionatzen duten eta ze programak ez duten funtzionatzen adibidez. Oso interesgarria. Orduan, datuetatik gizartera, joten ari gea. Baina, agian Maiderrek ere konta dakiguke bat bere ikasketengatik eta gero bere lanagatik ere bai, agian desberdina izango da. Baina badakigu dano jasangarritasuna gaur egun erronka bada. Jasangarritasuna norbaitek jakingo luke definitzen? Ez? Esfortzu txiki bat? Nola zehazu baiz begiratu bestaldea?
Nada zure izena, ez begiratu bestaldera. Helene, jasangarritasuna hitzak zer esaten dizu? Esaten dezunean nik pertsona hau ez dut jasaten, eske no lo aguanto, ¿no? Jasangarritasuna es aguantar, pero aguantar de durar. Osea, mundua bertan bera ez gelditzea gaizki tratatzen ari garelako, bai? Eta etorkizunean datozen belauna oldientzako, mundu bat ustea, klaro, gure bizitza konprometitu gabe, guk ere ondo bizitu nahi dugu, baino ez urrengo belauna oldietako bizitza konprometitu zoruntzuk, ekoteknologietan ingenieritza ikasi zenuen. Nola aldatu dezake ekoteknologian ingenieritza batek pertsonen mundua, pertsonen bizitza? A ber, azkenean da, gaur egun, esan demeten bezala, telebistan askotan ikusten dugu ez, berrikuntza, energias verdes, eta deskarbonizazioan, hitzoiek danak entzen ditugu. Eta orduan, ekoteknologiak egiten du, azkenen gure bizitzan, inork ez du nahi etxe onduan fabrika bat euki kristonkea botatzen duena, eta hori dana. Orduan, azkenen industriak egiten duena da eraldatu gure bizitza hobetzeko. Ni gainera, lortek ere egiten dut lan fabrikazio gehigarrian, fabrikazio aditiba. Danok badakigu zer dan impresora 3D bat, ez? Azkenen da berdina, baina plastikoekin izan beharrez, metalekin. Orduan azkenen da fabrikatzea gauza desberdinak, baina mekanizatu beharrean, kriston basura botatzen dezula ia erdia edo gehiago, bada azkenean da fabrikatzea modu gehigarri batean, para reducir rechazos, impacto medioambiental, eta asunto horiek danak. Eta nik uste industriak azkenean ari dela dana eraldatzen, industrializazio guztia. Nik esango nuke, euki genuen ez, revoluzion industrial bere garaien. Gaur egun egia beste bat sufritzen, ez? Orduan, denbora guztian eraldatzen ari gara, eta hori ingenierio batzuk gabe, edo ingenieritza gabe ezin da egin, azkenean. Bueno, ekoteknologia gaipatzen ditugunean, romantizismo puntu bat bai dago aidean, bai? Txoriak eta musika eta la. Baina mekanika esaten dugunean, dirudi ezinezkoa dela, ez? Romantizismo hori. Baina ez da egia, ez? Zuek ere mekanikatik pertsonen bizitza hobetu dezakegu. Bai. Jarri adibide batzuk. A ber, mekanikatik pertsonen bizitza hobetzia, ez? Bueno, a ber, oso teknikoa naiz ni, eta orduan ez da hain... Baina, bueno, kotxiak bai dakitzue, erabiltzen dozue. Ni engranajien munduan bizi naiz, engranajiak zer dian, bai, ez da. Bai, dakitzue, ez da. Nork esplikatuko du aureari zer dian engranajeak? Nola da zure ondoan dagoena? Ekain. Ekain, bega, esan guri berari esan behar diguzuna, eta esan aureari, badakizu engranajeak zer diren? Ez, aurea, esplikatu jozu ekaini adi egongo da. Jo, dako tormaketatxa bat, kasualidadi. Azkenean, transmititzeko movimendua, kotxian kaja de kambiosa eta motorra dabil giratzen abiadura baten, baina kotxia ez doia beti abiadura berdinean. Orduan, da horra azkenean dauz engranajeak tamaino desberdinetakoak, transmititzeko indarra eta parra. Bai, nik uste du bai dakitzuela. Seguramente ingenieritza ikasia nahi dozuenak salsau dozue kotxiekin edo bideojokotan edo nunbaiten ikusi dozue seguro. Eta logoetan eta zeo zer teknikoa danean beti agertzen da engranaje bat marrastuta logoetan da oso tipikoa. Bueno, orduan, ingenieritza mekaniko puntutik, azkenean kotxien efizientzia. Oin, kotxe elektrikoak oso modan dauz. Kotxe elektrikoak zaratan asuntua, emisioen asuntua. Azkenean zein bida. Optimizatu mugimendua sortzen dauen makina, aparte de vehikulo. Orduan, hor, transmisioak, engranajiak eta horredanak, kriston importantzia dauki. Optimizatzen ditugunean engranajeak orduan, agian gutxiago faiatzen du, berez seguruagoa izan daiteke, berez agian igual ere gehiago irauten du, gutxiago konsumitzen du, gure poltsikotan hobeto, eta ingurumenan hobeto. Bai, oso ondo, fenomeno. Nire kasuan adibidez, nik antolakuntza ingenieritza ikasi nuen, eta hor gakoa da, industria bat edo enpresa bat antolatzen jakitea, departamentu guztia gutxi gora bera, orkesta batean bezala, batera jotzen jartzea, bezeroi zerbitzu bat emateko, bai?
Eta gure kasuan esan genuen bezala, zahartzaroaren munduan zen. Zer lortzen genuen guk egiten genuen zerbitzuaren bidez? Gero azaldu dezakegu, baina zeintzan gure inpaktoa gizartean ingenieritzatik? Etxean mendekotasuna zeukaten pertsonak kalera irten alizatea. Badauzkagu kasuak, 7 urtez, etxetik atera gabe egondako pertsona dadetuak, ezin zituzelako eskalera jaitsi. Edo hilabetean behin dutxatzeko aukera zeukaten pertsonak, ez zeukatelako tramankulu bat dutxatzeko. Noiz dutxatu zehaz urdinezkoa? Noiz dutxatu zehaz azkeneko aldiz? Gaur, eta azken bigarren aldiz? Atzo. Eta probablemente azkeneko, no esaten da? Azken 3. aldiz? Seguraski astelenean, espero dugu edo ez. Baina badago jendea ezin dela dutxatu agian hilabetean behin. Teknologia ez daukalako dutxan sartzeko. Edo dirurik ez daukalako pertsona bat ordaintzeko, bai? Orduan guk egiten genuenak horretarako balio zuen. Nola? Enpresan gauza desberdinak zerbitzuak diseinatu eta orkestatuz, bai? Orduan ikusten dugun bezala, irteera desberdin pila bat izan ditzake, eta erreferenteak baditugu ere bai gizartean honen inguruan, hemen pantailan ditugu, LinkedInen lan egiten duen Camila Taylor ingenieria da, bai? Eta LinkedInen dagoen gauza bakarra ez da interfaze bat, donde LinkedIn da profesionalen sare bat, bale? Zuek agian daukazute Instagram eta TikTok eta Twitter eta Facebook eta olakoak, giza sare bat dena, baina giza profesional sare bat da, bai? Ez dago bakarrik interfaze bat. Meredith Westhofer, ingenieria Teslan kotxe elektrikoak, bai? Carol Loinch, ingeniería Airbnb. Airbnb, pues un tío alquila una habitación y otro se lo reservan. Pues ingeniero pila bat hor lanean, bai? Eta Antxal, ele bai Facebooken ingenieria da, bai? Orduan, honeaino zalantzarik, galderarik, nork izan ditzake? Jarraituko dugu gure artean lan pixka bat hitz egiten bestela. Gure bidea nola hasi zen badakigu, baina buelta batzuk eman ditugu gaur egun arte. Ez dugu beti gauza berdina egin. Zuetako batek egin aldu aldaketarik bere bizitza profesionalean ingenieritza ikasi zuenetik. Ni egia esan bastante enfilauta jun naiz. Ingenieritza, jun naiz pauso bat bestian atzetikan. Ingenieritza ekoteknologia egin, karrera, gero masterra eta gero doktoretza. Eta oain ja lanen, ikerkuntza saian. Horren ni bastante enfilauta. Maider, agian norbaitek ez dakiz zer dan doktoretza bat egitea? Doktoretza bat da, eta batzutan bertigoa ematen du, no? Sozietateen esate horrez, ni doktore naiz, ematen du, Zure ama arro dago fijo, esate gu, mi hija es doktora. Eminentzia bat, eta ez da, netzako ez da hola. Azkenen da, doktoretza da titulo maksimoa, esango genuke, dago gradua, masterra, eta azkenen da doktoretza da, espezialidade bat, 4 urtez, edo 5 urtez, edo tartatzen dezuna, egiten dezuna. Orduan, doktoretzatzen zea, arlo bat oso konkretu batean. Baina, da, askotan pentsate dugu doktore, medikuak, baina doktorek izan daike edozein arlotan. De hecho, PhD jartzen dugunen, doktoretzan simboloa dana da filosofian doktoretza. Azkenen da, 4 urtez, area konkretu batean lan egitea. Eta filosofi doktor esaten da, azkenean mentalidade kritikoa garatzen dezulako ez ingenieritza doktorautza bat egiten dezunean. Eta doktorautza bat egin dezakezu nahi dezun arlotan goi mailako gradu bat daukazun einean. Izatez, nik ingenieritza ikasi nuen, baina nire doktorautza psikologian izan zen. Bai? Agian gehiago kostatuko zaiz psikologian doktorautza bat egitea, egun guztia zenbakien artean pasatu badet, baina egin nuen. Eta zuek ingenieritza ikasi dezute, eta agian gero doktorautza egiten dezute en ciencias lingüísticas arameas. Nahi dezutena egin dezakezute, bai? Orduan, ulertu dezute zer dan doktoretza ere bai? Bale. Zuek esan dezu, bai? Horrerik gehituko notzan, disberdintasuna doktoretza bat, gradua, masterra, ontsa zabitzena ikasten, dala azkenian, zuk sortu behar dozula jakintza bat. Liburu ontsa zabitzena ikasten, graduan ikasiko dozuena, liburutan idatzita dago, ja inventauta dago. Ez gabitz
indarra berdin masa biderra zelarazioa, hori uste dut batxin ematen dela, edo ez dakit igual adelante hori naiz. Hori da idatzita da, oindala aspalditik. Doktoretzan azkenean, zientziari, jakintza horredanari, puntutxo bat gehiago eman behar xau. Orduan, horregatik esan dagoen moduan, fokalizatzen zara gauza oso konkretu baten, porque gauza asko dauz. Orduan, zeo zer raportatzeko, pausotxo bat gehiago, idazteko liburuan horri gehiago, azkenean, urrengo belaunaldietara transmititzeko jakintza eta horlan evoluzionatzeko eta abantzatzeko. Doktoretza dau, horretarako, azkenean, liburua zuk sortu bidozu, horregatik da zaila edo, horregatik motibatzen dutzu, nik uste dut hori, ez jakintasun hori edo. Eskarrik asko Aurea, neskak, berri on bat daukat. Galdera bat daukagu publikotik. Mesedez, txalo bat polentzat, ze galdera bat dauka guretzat. Bota, hain xiltzen direnean, venga. Doktoretza dela, zerbaiten zentrak, zerbaiten askotzea okuntzatzea. Doktoretza egiteko, zein bat ez, nap bat, edo askotan, pelikula bat, nap bat ez gazaten duen. Ikerketa bat egin behar dezu, bai? Zuk gizartean utxune bat dagoela somatzen dezu, somatze hori kontrastatzen dezu, irakurriz aurretik gai horren inguruan publikatu den guztia, praktikamente, eta esatezu egia da, utxune bat dago eta gai honi buruz ez da ezer publikatu. Orduan, helburu batzuk jarriko ditut, gai horren inguruan zehazki deskubritzeko gauza berriak. Eta orduan, 4 urtez, ikertzen eta garatzen, berak esan duena. Nire kasuan adibidez, zer egin nuen? Zahartzaroaren munduan, ez zegoen modu bat, mendekotasun altua zeukaten pertsonei bizi kalitatea neurtzeko. Porque askotan, pertsona horiek dira Marisa bezala. Es que mi marido no me pega demasiado, estoy feliz. Orduan, horrela adierazten diren pertsonen bizi kalitatea nola neurtzen dezu, beti dena ondo esaten dute, hainbeste sufritu dute, gero dozer gauza txikirekin esaten dutela oso ondo daudela, baina guk ezin dugu utzi Marisa gizon horrekin egoten gutxienez gutxi jotzen diolako. Orduan, guazen asmatzea modu bat, pertsona hauen bizi kalitatea neurtzeko faktori hori kenduta. Oso zehazki, eta zuen gaian nahi baldin badezute ere bai zabaldu, hobetu lertuko du Polek. Nire kasuan adibidez komentatu dut, ez? Azken impresion 3D, fabrikazio gehigarria, asko erabiltzen ari da orain hegazkinak sortzeko, edo inkluso los cohetes espaziales, azkenen gutxi pixatu behar dute, ez? Askotan egiten dira, titanioan, adibidez, baina titanioa oso garestia da. Ordu, nire tesia izan da aluminioan. Aluminia ere bai oso gutxi pixatzen du, baina merkeagoa da. Eta orduan, egon naiz, azkenen ikerkuntza asko egiten ari dira aluminioaren arloan, baina aleazio konkretu batzuekin ez dira garatu gauza batzuk. Eta orduan, nire tesian egin dut, aleazio horiek nola egin fabrikazio aditiboan, propietate onak eukitzeko, espazioan aguantatzeko. Konkretuki hortan egin dut. Eta nire kasuan, lehen engranajien inguruan hitz egin dutzuet, badauz aplikazio batzuk, adibidez, metala bobinatzen danean, metala xaflak, eta azkenean, metal xaflak estiratzeko edo aplanatzeko makinetan rodillo asko daukogu, eta hor transmisioa motorretik rodillotara ezin da zuzenean kotxian moduan. Orduan dau inklinazio bat, eta inklinazio baten transmititzeko engranajeekin, engranaje mota desberdin bat behar da, eta egisa da, ez zegoela ezer idatzita desalinazio altuetan lan egiten dagoen engranajeari buruz. Orduan, olako aplikazioak ez zeuzen ezer optimizatuta, eta apurtzen zian oso askar eta aldatu behar zian desente. Orduan, hor badauz enpresa batzuk olako gauzetan lan egiten dagoenak, orduan, hau optimizatu alba dugu geometria hau, eta enbede durau hilabete bat, 5 hilabete duratzen badotzu, ekonomikoki asko sobia, ingurumenantzat, kostiak murrizten dira, eta orduan ni fokalizau naiz, engranaje horrein geometriaz optimoa garatzen, azkenean bizitza luzatzeko.
Bueno, galdu egin naiz, baina bizitza luzatzen duzu zerbaitena, bai? Beraz, ze espezifikoa den, neska mutilak bukatzen joango gea, ez dakit norbaitek galderarik daukan, Pol, bakarrazea. Animatu zaren. Hombre, beste txalo bat, zeinentzat? Venga, beste galdera bat, fenomeno. Bota. Nire enpresa, edozein enpresak ingenieritzarekin zerikusia dauka. Ze ingenieritzan arazoa konpontzen ditugu. Eta nire espezialidadea enpresen antolakuntza izan zen. Beraz, enpresa antolatzen nuen einean, erlazioa zeukan. Baina ez kezkatu. Ingenieritzak aukerak ematen ditu, ateak irekitzen ditu. Gero baduri, pues esto no tiene relación con lo que has estudiado. Pues muy bien. Ez da zer gertatzen, bai? Hau aukera bat da. Gaur egun mezu asko eta asko jasotzen ditugu gizartetik, eta barkatu emakumeok asko orain ari gea jasotzen, kirolan ez dakiz zer, porque World Record Women no seke, eta ama ere bai bikainak izan behar gea, eta lanean ere bai gerente ez baldin behar gea izaten, porque el techo de cristal ez dakiz zer. Karo, ama bikaina, kirolari bikaina, enpresari bikaina ez dakiz zer, es un estrés de vida. Es un estrés, orduan. Ez sentitu behartuta inorri ezer demostratzeko, hemen lau emakume etorri direlako esatera, ingenieritza posible dela ere bai emakumeentzako, eta aukera asko ematen dituela, eta gizonezkoen lan berdinak egin nahi dezutena. Baina jakin, ingenieritza ere egin dezakezutela. Eta gero, zertan bukatzen dezuten? Ez sekundario. Ez daka garrantziri, baina eskerrik asko galderagatik. Bueno, esalditxoa bukatzeko neskak, ekitaldiari amaiera emateko, ensaiatu ondo, zu hasiko zea, zuk denbora abantaila daukazu, venga, esaldi borobil bat bukatzeko gure gazteak animatzeko. Nire gomendioa edo amaitzeko, azkenian gustuakin hartu behar dozuela ikasketak, badoia zue ja 17-16 urte ikasten, ondiok beste batzuk geratzen dira eta bizitza oso luzia da, eta ikasten dozuen hori gustatzen bizatzu. Ze gustatzen zatzu nahi jenbozu, zuk aldozuna baino gehiago emango dozu, gustora egongo zara eta pozik biziko zara. Orduan, eta aldozu egin guro zuena, baina gurein behar dozu eta atzeraz bota. Beti gogoakin eta aurrera. Zoriontasuna bilatu, gustoko duzun gauza batekin. Venga, bota. Behar zaituztegula. Bai neskak eta bai mutilak beharrezkoak zaituztegu. Buruak ezberdinak dira, mutilenak eta neskenak, eta biak behar ditugu. Así que hemen gaude. Orduan gustora egon, zoriontsu izateko, danak behar zaituztegu eta Maider? Neria izango zen, ez preokupatu zer esaten dizueden. Ni hasieran ez komentau dizuet, nahi esan zediatela ingenieritza bat enula aterako, eta oantxe bertan tesia ateratzen nahi naiz. Orduan, ez preokupatu kapaza izango zean edo ez, porque altzea. Ez preokupatu salida eukiko duen edo ez duen eukiko, porque komentau dugun bezala, salida dago. Eta azkenen, oain ez dakigun nun egongo gean, hemendikan lagurtera. Lana eraldatu egiten da. Orduan, ez preokupatu ze esaten dizueten kanpoan. Zu nahi balin badezu, egin. Eta burrukatzen, atera egiten da. Bueno, nire partez, eskerrik asko besterik ez esatea, bai gurekin egon diren Naurea, Saioa eta Maiderri, eta bai zue guzti hori, bai txalo bat, batez ere adi eta parte-hartzaile egon direnentzat. Eta bukatu aurretik, Iñaki igoko da gurekin, Gipuzkoako Ingenieri Industrialen elkargotik, eta oparitxoren bat uste emango dezula, gure parte-hartzailei. Azkeneko atala zuzenean egingo dut, montatuko dut, ikus dezazuen, Javierrek bidalitako sorpresatxo bat egingo dugu, beraz, montatu horretik konektatuko dut ordenadoria, ikus dezazuten, segun txoak. Hasiko naiz, aurkezpentxo bat egiten, ekitaldiari amaiera emateko, ni Javier Miguel naiz, ni baita ere nire proiektua ekin nuen, unibertsitatea amaitu eta urte gutxitara, eta ikusiko duzuen bezala, nire kasuan sormena, nolabait nire talentua, edo hortikan abiatzen da nire ekintza. Gaurkoan nik uste paperak aldatu direla, ze normalean
nolabait ingenierioak gizonezkoak dira, eta sormena edo alako marrazkilarian edo letra polita dutenek neskak dira, eta gaur paperak ere aldatu ditugu. Orduan, ikuste eta mendikan aurrera... Ez. Pasa, gara? Bai. Esan bezala, ez? Hiru historia, Laidarena ere, junda elkarbanatzen gutxika, baina hiru protagonista, zakit zeik hasi ez duten, zeo zer komentatzeko, zein da zuen ideia, ze ideia eramaten duzue etxera? Halako, aportazio edo... Hemendikan hemen aurren, a ber, mesedez, ez dut nahi. Guazen ikustera, nik gutxienez nire apunteak hartu ditut, zuek apunteak hartu dituzue? Hori garrantzitsua, klaserako eta. Maizu. Ez da oso ondo ikusten, baina komentatu duzue, ez da? Garrantzitsua edo nola historian zehar gauzak aldatzen jundiran, eta oraindikan gauza asko aldatzeko ditugu. Hemen lau kasu ikusi ditugu, aldaketa eta zer nola emakumea ingenieritzaren munduan ere bere tokia dakala beharrezkoak direla eta bere balioa aportatzeko aukera dakatela. Ikusi dugu zer nola hiru historia ezberdinez edo hiru iragan ezberdinetatik abiatuta, batak etxean planoak eta izatez, bestea ordenagailu bat ere, 11 urterekin erregalatuta, edo baita ere zure kasuan zer nola aldatu zenun, zure mentalitatea eta hiru historia, hiru ingeniera ezberdin, nolabait gure egunerokoan edo gure bizitzan dagoenari soluzioak ematen pentsatzen eta ekiten. Azkenean, esan duzute ingenieritza, ingenio hori ez, gu barruan dakagun genio hori edo arazoi, erronkei emateko, soluzioak emateko aukerak edo prozesu horretan pentsatzen duten pertsonak dira, eta ingenieritza azkenean gure bizitzan eta egunerokoan txertatuta daukagu, bai? Esan duzute, zer nola datuetan, nola kirolan, robotikaren munduan, gure mugikorretan, gure arropan, gure mugikortasunean, teknologia eta ingenieritza mundu osoan dago, mikrofono hauetan, aulkietan, diseinuan, hau da, nolabait inguratzen gaituen zeo zer da, eta orduan nik uste ere hortikan pertsona sortzaileak bat limazadate arazoak aurkitu eta nolabait erronka horiei soluzioak bilatzen bali maituzue, hortan nik animatzen dizuet zuen nolabait karrera edo orientatzea. Azkenean, esaten dugula ez, ingenierioek pentsatzen dugu zer nola hobetu dezakegun gure gizartea, gure ingurukoen bizitza, eta baita gure mundua ere, ez? Zer nola gure munduari jasangarritasuna eman edo bueltatu, eta azken finean, aukera horiek bilatu. Halako detailetxoak ere, ez? Zer nola gradu, master, doktore eta zer den doktoretza ere horko aldean jasoet, eta azkeneko mezuak baita ere, ez? Nolabait esan da, egin nik administrazioa y dirección de empresas egin nuen, ADeko gradu bat, baina berez nire bokazioa komunikatzea zen, marrazkiak egitea gustatzen zitzaizkidan, eta mentalitate ingeniero baita pixka badakaz, kapasa naiz nolabait esan da, informazio datuak prozesatu, strukturatu eta era kreatibo batean txertatzea. Orduan hori zen nire bokazioa, nik Laidak esan du ez, eta ade zertarako enpresa sortu nun, eta nolabait esan da baita, konozimentu horiek praktikan jarri ditut enpresa sortzerako orduan. Orduan, azkenean ez dakizu zergatik edo zertarako ingo dituzun gauza, baina ziur atzera begiratzen dezutenean,
konektatzen jungo zeatela puntu horiek, orduan nik animatzen dizuet baita ere, zuek nolabait gustatzen zaizuen edo barnetik anatezen zaizuen hori aurrera eramatea, eta posible balima da ingenieritza munduan izatea, askoz hobe, zer esan duzuten bezala, behar zaituztegu, eta orduan, eta munduak ere behar zaituzte, eta orduan, mila esker, ona etortzagatik, eta pertsona guapo eta guapa hauei entzutagatik. Bueno, a ver, Pol, etorri gurekin sari badakagu zuretzat. Ta Polen laguna nola zan zure izena. Etorri, eta gure neskak, lehen hitz egin duten neskak. Venga, gora, venga, etorri, venga, gora, neskak, nun daude hitz egin duten neskak. Venga, a ver. Bueno, ez da horrelako gauza ere, baina detaile txiki bat. Hitz egin dutenek. A ber, guztiontzat aldakagu. Gehiago dago? Bai, atera beste poltsatxoren bat, mesedez, bueno. Hemen ditugu 4. Badakazu beste poltsaren bat? Bai. Bueno, gure neska nola ditzezea? Malen baldakazu argi zer ikasi nahi dezun etorkizunean. Eta zer ikasi dugu gaur egun argi ez baldain badakizu, igual digula, bai? Etorkizunean egiten dezun bidea, ondo egongo da dena delakoa. Berarentzako txalo bat eta kamiseta bat, bai? Bueno, gure beste laguna izena nola esan dezu? Kimetz. Kimetzek ere bai, ohore aukidu gurekin hitz egiteko, bai, eskarrik asko. Barkatu neskak, Bea, zuek emango dizkiezute orain saria gure bakoitzak hartu bat, mesedez. Kimetzek ere adore aukidu gure galderatxo bat egiteko, Kimetz, zer egin nahi dezu haunditan, baldakizu? Ez dakizu. Ingenieritza zuretzako aukera bat alda gaur egun. Gustatzen zaizu, baina badakizu, egin zazu nahi dezuna zoriontsu izateko. Bai, txalo bat eta ere bai oparitxo bat Kimetzentzat. Bueno, torri, saioa. Gure Pol ausarta izan da ere bai eta bera gurekin partekatu ditu bere ideiak. Pol, baldakizu etorkizunean zer egin nahi dezun? Ingenieritza egin nahi dula zaude pelota egiten ari. Ez? Sekulako emakumeekin aurkituko za ingenieritza ikasten badezu. Txalo bat Polentzat eta gure saritxo bat ere. Mila esker, Pol. Bai, bartu bat. Bueno, eta azkeneko zure izena nola da? Ane ere bai izan da gurekin hitz egiteko ausardia aukidue lehenengo emakumeetariko bat. Eskerrik asko gurekin parte hartzeagatik. Baldakizu zer egin nahi dezun haunditan? Bai, printzipio ez da txikitatik pixka garbi neuken eta arkitektura auketu. Arkitektura egin du hemen, aurea badakizu zure aita, zure oinarrietan dagoen ere bai profesioa bat. Zoriontsu izan zaiteztera arkitektura ingenieritza nahi dezutena egiten, arerentzat ere bai txalo bat eta opari bat emango diogu aurea. Bueno, eta eskarrik asko ere bai, aspegitik etorri diren gure lagunengatik, ingenieritza alkargotik etorri diren lagunengatik, Leminskata, Usurbe Antzokia, danoi eskarrik asko gurekin gaur egun hau pasatzeagatik. Eta orain ikastera. Besarkada bat danoi.